Bueno, suposatzen du ardura alde batetik eta beste aldetik ilusio handia. Ligan eta ondo goaz, demoraldia ondo atetzen ari zaigu, eta ja urte batzuk daramaskigu herriko bandera irabazi gabe eta ilusio horrekin gaude, aurten bandera herrian gatzen den. Azkenean aukera guztia probatu ditugu, kontingentziako plana bat ere egin dugu, eta ikusi ze neurriak eskatzen zituzten, eta zeintzian bentaiak, azkenean udara etxearekin batera erabaki dugu, bai Espigoia eta bai Kaiberriko kaia aurten ere itxita egotea. Herriarentzat suposatzen du beti bezala alde batetik kirol erronka. Eta kirol erronka goi mailakoa eta ezin bikainagoa. Beraz, alde horretatik oso erakargarria da. Beste alde batetik ere antolakuntza maila bat eskatzen du. Batez ere, Arraun Elkartea eskatzen dio, baita udalari ere. Alde horretatik ere ziurtasun handia dugu, urtetako jarduna dugu eta eskarmentua, eta beraz hori ere erronka da eta uste dugu erronka horri ondo erantzungo diogula. Pandemiaren bigarren urtea dugunez, eta Josemik pentsatzen dut, aipatuko zuela, zenbait erabaki hartzen jarraitu behar izan dugu, ohikoak ez direnak. Alde horretatik jendeari eskatu behar digu, gure kasuan, eta honi begira azken alegin bat. Azken alegina, ohikoak diren, bai Espigoia, bai Kaiberrilaren, moila, eta batzuk ezin izango ditugu erabili. Ez du ematen bestelako tratara bat egiteko, ez landu bestelako, baizik, eta ikusten delako ezingo genituzkela ohikoak ditugun prebentzio neurriak bete. Ordan jendeari hori eskatu behar diogu, ulertu dezala, bai Arraun Elkarteak eta udalak elkarrekin aztertuta gero egin dugun proposamen hori, ez? Badakigu jendeak ulertu egingo duela, beste alde batetik ere ulertzen dugu eta jakitun gera denok dugun sentimendu bizi hori bakoitzak guria animatzeko, bertatik bertara egitea horren duen garrantzia. Zorionez ere badugu hondartza, eta hondartzak eskain dezake, esan dezagun, jende askorentzako ere hori asetzeko modua. Beraz, guretzat, aurtengo, espero dezagun azkenek urtia baldintza hauetan, erronka bikain baten aurrean gaudela uste dugu.